Egunon, eta ongi etorri Karmengo jaietan programazioaren aurkezpenera. Urtero bezala oso pozgarria da gaurko egunez, hemen zeuek elkartzea, aurtengo jaietarako osatu dugun egitarau anitz bezain zabala ezagutzera emoteko. Karmengo jaiak Zornotzar guztion jaiak dira, denontzat eta denongandik pentsatuak. Irrikaz itxaroten doguz urte osoan zehar, gure jairik kutunenak direlako eta ilusinoz, pozez eta maitasunez bizitzen ditugulako. Alkarregaz. Egunon. Karmengo jaiak guztiontzat dira. Txikienek, gazteek, helduek eta adinekoek euren lekua dute jai hauetan. Eta horregatik saiatzen gara, urtero adin eta gustu guztietarako egokitutako egitaraua prestatzen. Zornotzar guztiek Karmenez gozatu ahal izan dezaten. Eta hori, hain zuzen, Amorebita Etxanoko udalak nahi duena da. Guztiok jaiez gozatzea. Pertsona bakotzak bere beharra edo interesa edo zein dela be, jai hauetan bere lekua izan dezan. Aurtengo pregoia, lehenengo jai demokratikoetako kuadriek emango dute, hemen atzean dauden guztiek. Akarrak, Asantz, Mastortena, Gautxori, Hawaianos, Soroak eta Mexikanos dira, besteak beste. Beraien bidez, Karmengo jaien historian mugarri izan den belaunaldi bati aitortza egin gura diogu. Gaur egungo jaien oinarriak eraikitzen lagundu baitzuten. Uste dugu, omenaldi xume baina esanguratsu hau, gure herriko historiaren zati garrantzitsu hori gogora ekarri eta belaunaldi honek ekarpena eskertzeko balioko dauela. Era berean, aurten ere inklusioaren aldeko gure konpromisoa eusten diogu. Horregatik, barraketan soinu gabeko ordutegiak mantenduko dira eta zarata murrizteko kaskoak berriro ere herritarren eskura egongo dira. Entzumen eta sentsibilitate duten pertsonak ere jaiak alik eta modu erosenean bizi ahal izan ditzaten. Aprobetxatu nahi dut esateko edo gogorazteko zelaietan ondino kaskoak eskuragarri daudela. Baina egitarauak jasotzen dituen jarduera eta zehetasunez haratago, bada gaur nabarmendu nahi dugun zerbait. Jai hauek berdintasunarekiko, errespetuarekiko eta bizikidetzarekiko konpromiso irmoarekin bat etorri behar dute. Aurten, udalak argi eta garbi azpimarratu nahi du gure jaiak indarkeriarik gabeko guneak izan behar dutela. Guztiok, bereizketarik gabe, segurtasunez eta askatasunez gozatzeko moduko jaiak. Eta hildo horretan, punto morea jarriko da Zelaieta eta Zubiondoko parkeetan. Behar dutenek, arreta, informazio eta babesa jaso ahal izateko. Horregaz batera, telefono bidezko arreta ere eskainiko da, Zatibiren 24 orduko zerbitzuagaz batera. Edonola ere argi utzei gure dugu, edozein eraso fisiko, ahozko edo emozionalek ez dutela lekurik izango geure jaietan. Beraz, Karmenak elkarrekin gozatzeko jaiak dira, gure kultura eta tradizioa bizitzeko gunea, baina baita, beti ere, errespetua eta berdintasuna balio nagusi gisa. Eta udaletik ziur gaude errespetuz, berdintasunez eta erantzukizunez soilik jarraituko dutela gure jaiek orain arte bezala, beren esentzia hori mantenduta. Eta programazioan sartuta, musikak aurten be protagonismo nagusiat izango du. Zelaieta eta Zubiondoko agertokietatik igaroko dira Zune, Txapela Brava, Latzen, Eitzi, Stand-up, Jonkaz, Eldrogaz, Neomak, Txenoa eta Ruper Ordorika besteak beste. Horiez gain, Osabiren erromeria, Enesentzia orkestaren emonaldia, Txistularen kontzertua, Gaztedi berri fanfarria, Kalejirak, Elektro-txarangak eta karaoke ibiltariak eukingo doguz. Kultura eskaintzak, antzerkiaz gozatzeko aukera emongo dozku, Alfini Alkabo eta Kodizia Late Night ikuskizunekin, Ahatik dantzaren ioi dantza garaikideko emonaldiaren
komunaldearekin, eta Zornotza musika bandak Nino Brabori eskainiko dutzon omenaldiagaz. Honez ganera, urtero moduan, bertso saioak eta kale animazioa be egongo dira. Kirolak be bere presentzia eukingo dau, pelota profesionalenko jaialdiak, herriko txapelketa finalak, Zornotza gol, futbol txapelketa mistoa, basket, irubirediru, bolo txapelketak, bizikleta eguna, 8. duatloi txikia, herri kirolak, arku tiroketa, sake txapelketa, Euskal Herriko artzainen txakurren txapelketa, eta motorren zein auto klasikoen topaketak. Txikientzat be, egitarau zabala izango dugu, puzgarri inklusibo eta irisgarriak, txitatoki, zirkus, perkusino eta baduka tailerrekin, txikitxef, akrobazia tailerrak, edota bestelako batzuk. Eta gazteek, barriz, txaienge, probetan hartu izango dabe, txinkana playback eta karaoke lehiaketa, piragua jaitziera, baskari herrikoia eta beste ekintza batzuekin. Honez ganera, gure jaietan euren nortasuna deukien hitzorduak be ez dira faltako. Larrako Carmen eguna, marmitako lehiaketa, baserritarren eta artisauen azoka, kitxu maratoia, aitite amamen eguna, Zornotzako anistasun kalejira, tanborrak, osorro eguna, eta edota 25ko zu artifiziak. Eta nola ez, jai guztiari hasiera emoteko, uztailaren 15ean, lehen aipatu doan moduan, txupinazio berezi bat, lehenengo jai demokratikoetako kuadrilek emongo dabena, Carmengo jaien historian mugarri izan dan, belaunaldi bati aitortza egingo deutzegularik. Besterik gabe, Zornotzar guztiak gonbidatu gura doaz, prestaututako egitara honetaz gozatzera, eta Carmengo jaiak ilusinoz, errespetuz eta arduraz bizitzera. Eta orain bai, Lolineri emongo dutzat hitza, eurek seguruenik zeurbait esateko eukingo dabe eta. Eskerrik asko. Está sin preparar todo, o sea que... La aburchue. No, solamente decir una cosa, siempre ocurre igual. En los años 20 se fundó el Amorebieta y ¿quiénes fundaron? Jóvenes. En los años 70 se fundaron las nuevas fiestas y ¿quiénes la hicieron? Jóvenes. Siempre ocurre igual, siempre hay gente que con motivaciones democráticas en contra del franquismo, por motivaciones políticas y culturales, porque había que reivindicar el euskera y otras muchas reivindicaciones que teníamos entonces, fuimos capaces de unirnos, luchar contra el franquista que estaba aquí en este local dominando, que en el año 75 nos dio buenos palos. Pachi, pero no hay que descubrir todo el pregón. Modérate. No, a ver, tranquilos. Modérate. No, y entonces en el año 76 lo que hicimos es obligarle a que nos invitara a organizar las fiestas. Y así fue. 7 cuadrillas del pueblo. Fuimos capaces de organizar junto con mucha gente unas fiestas populares que, ya se irá diciendo, subsisten todavía.